Bueno, hemen daukagu Seiren taldea azokan disko berriarekin zer proposatzen deuzkuzue? Bueno, Seiren da pop-folk bitarteko musika bat, rock ere pizka batekin, baina gehien bat folk eta zeltiarrikutu hoiekin, ez? Eta bueno, oso gustora gaude hemen, Durangon jendearekin kontaktuan, eta bagabiltza bai, ondo. Hemen telebistan ikusten dugu zuen bideoklipak gaur estreinatu duzue gainera eta bideoklip berezia benetan, ez da jente ezagunarekin egina. Oso berezia bai, egia esan Gorka Mertzanekin grabatu genuen, Gorka ezaguna da La Casa de mi Padre bezalako pelikulak egiteagaitik. Eta berarekin lan egitea kriston lujoa izan da guretzat. Eta bueno, hau da gure 3. singlea ja, elkarrekin du izenburutzat eta beno, ea zuen gustukoa den. Bueno, Kentzazpi taldea aurtengo arrakastetako bat zuen lan berria zelan doa segunak azokan? Bueno, ondo, guri beti guztizien jaku hemen azokan egoti ez. Azken baten gure publikoagaz harremanetan jartzen zara. Eta bueno, dano gustora gauz ez. Diskoa ondo doa, harrera hona okin deu. Eta, bueno, espero dugu jenti bai gustora geratze gure diskoagaz. Eta Plateroneko kontzertua? Bueno, lehengoa zan, birako lehengoa, ez, berrikuntza batzu okin duguz, ez, gure espektakuloan da hori. Eta, bueno, nik uste dut estreinuko kontzertu zala ikertzen zala, baina sensazioa onagaz geratu ginen azkenien. Osa, que, bueno, nik uste dut urrengo kontzertuko biek izango dizela, bai, bai, zeberi. Begiratu atzea, hortzi mugak zuta, gure begie zeruta. Begiratu maitea, amildegi ertza, biziak iak ametsa. Ez bilatu gauean izarrura, zure begitan piztu da. Ez galdetu inoiz zer galdu